Jatorrizko kalkulua, berehalako integralak, adierazpen konposatuak. Gaurkoan hiru formula hauek ikusiko ditugu, logaritmo nepertarrena, f' zati f, integral f' zati f da logaritmo nepertar f, e ber f bider f' edo f' bider ber f integrala e ber f, eta a, orokorrean oinarria a denean, e ber f bider f', a ber f zati ln, konturatu hemen ere zati ln el logaritmo nepertar e ipini beharko genukela, logaritmo nepertar e badenez honela uzten dugu. Beraz, hasiko gara adibideak ikusten. Lehenengo adibide honetan, hau zuzena da, izendatzailean deribatua zenbakitzailean agertzen delako. Zen ikusten duzue, beraz, logaritmo nepertar izendatzailea. Bigarrenean, izendatzailean deribatua iru isaberbi, irua falta da, bider iru zati iru eginez, bateren logaritmo nepertar izendatzailea. Era berean, azkenengo honetan, minus bider minus bat falta da hemen zenbakitzailean, beraz, kanpoan bider minus bat, barruan bider minus bat, minus logaritmo nepertar izendatzailea. Laugarrena, izendatzailean deribatua minus zazpi, zer egin beharko dugu, egitura hau lortzeko, bider minus zazpi, barruan, zati minus zazpi, kanpoan. Beraz, minus bat zazpiren logaritmo nepertar izendatzailea. Sin iru isa zati kos iru isa, kos iru isa izendatzailean deribatua minus iru aldi sin iru isa, bider minus iru falta damean, beraz, bider minus iru, zati minus iru, usten dugu barruan, bider minus iru, kanpora minus bateren, emaitza minus bateren, logaritmo nepertar kos iru isa. Azkenengo honetan, integrala, forma honetan ipintzen du, konturatu, baliokidea direla, ez? Isa, zati isa berbiken bat zenbakitzailean, zati logaritmo nepertar isa berbiken bat hain zuzen ere, logaritmo nepertar isa berbiken baten deribatua da, goian agertzen den funtzioa, bider bi, bi falta, biko bat falta da, ba bider bi barruan, zati bi kanpoan, eta betiko antzera, bat biren logaritmo nepertar isa berbi gehi bat. Zortzi garena, ezen bakiarekin, beraz, e ber f bider f prima edo f prima bider ber f. F da isa berri iruken bat, deribatua f prima, hain zuzen, iru isa berbi, zuzenien e berri isa berri iruken bat. Urrengoan, f da isa berri iruken bat, berretzalea, eta deribatua iru isa berbi, bider iru barruan zati iru kanpoan, eta maitu dugu, bateren e berri isa berbiken bat. Azkenengo honetan, f da bat ken isa berbi, berretzaldia, ez emakiren berretzaldia, f prima minus iru isa berbi, honen deribatua, minus afalta, minus kanpoa, minus barruan, amaitu dugu minus esen e ber bat ken isa berbi. Horrengoan, amaikagarrena, esen bakia ere, e berri iru isa, zati e ber minus isa, ze izango, e berri iru isa, kenken isa, beraz, e ber lau isa. Bider lau zati lau eginez, barruan bider lau, kanpoan zati lau, menikusten duzu moduan, amaitu du e ber, e bat laur den, e ber lau isa. Azkenengo honetan, e ber isa berbi, kenken isa, ez? Ego ber ken isa gora bidertzen eramaten duzuen, oinarri bera, berretzailea batu, isa berbi gehi isa berretzailean deribatua, justa ez zuzenen bi isa gehi bat, egitura hau lortu du f' bider ber f, orduan, emaitza e ber isa berbi gehi isa. Orain honetan, a ber f bider f', beste dozen oinarria denean, ez zenbaki ez denean. A, zenbaki bat, desberdine. Edo, zenbakiena honen barruan sartzen da. Non a zenbakia den eta logaritmo nepertarre bat izango litzateke, orduan a e ber f isa. Lehenengo honetan, isa berbi ken lau ekiz da f, horren deribatua justo da bi isa ken lau, hau da, isa ken bi bider bi, bider bi izate bi, amaitu dugu, bat biren zazpi ber isa berbi ken lau ekiz, zati logaritmo nepertar zazpi. Azkenengo honetan, lehenengo pauso hau emango du, iru ber isa berbi, zati iru ber minus isa da, iru ber isa berbi ken ken isa, hau da, gehi isa.
honen berretzelen derivatua, isa berbi geixaren derivatua, hain zuzen justo da bi isa gehi bat, zuzenean egin dezakegu iru birri isa. Gerrek, iru ber, isa berbi gehiekiz, zati logaritmo nepertar iru geika. Eta hausia izan da, nano, gorkoz, eskerrek asko guztioi, agur.